gazteok politika publikoen eragina lehen pertsonan pairatzen dugu. Han eta hemen hartzen diren erabakiek gure bizitzak baldintzatzen dituzte. Askotan, gazte honitza kontuan hartu gabe hartzen diren erabakiak dira, eta gehienetan, gazte hon nahi eta beharren aurkakoak izaten, diren, izaten dira politika horiek. Hala ere, gu ez gara etxipenean erortzen. Guk, aukera dugun toki guztietan bultza egiten dugu oraina eta etorkizuna lortzeko. Kalean, udaletxeetan, parlamentuetan eta noski, Madrilen ere bai. Hala ere, gehiago parte hartu nahi dugu. Eta gaur hemen, berriro ere eskari zuzena egiten dugu. Hamasei urteetatik aurrera, boskatzeko eskubidea aldarrikatzen dugu. Hamasei urterekin bete beharrak ditugun bezala, eskubideak izan behar ditugula uste dugu lan egin ahal baldin badugu, harreman sexualak izan zein abortatu, zergatik ez boskatu, gure ahotsa entzun dadin nahi dugu eta erabakian parte izan. Horregatik, hauteskunde deialdi honen aurrean, boskaren garrantzia aldarrikatu nahi dugu gazteok. Igande honetan, bi aukera eta bi jarrera posible hartu ditzakegu. Aukerak argi daude, eskerra edo eskuin muturra, atzera egin edo aurrera jo. Jarrere idago bi posizioren artean erabaki beharra dago, agente aktiboak edo pasiboak izan. Gaur hemen bildugaren gazteok, oinarrizko bi printzipioen baitan goaz igande honetan boskatzera. Aurrera egin nahi dugu eta protagonistak izan. Maiatzaren hogeita sortzian Euskal Herrian irekitako ziklo politikoaren abangoardia izan nahi dugu. Izan ere, eskubide eta askatasunen, askatasunen bermea izango den aldaketaren erroan gazteon grina dago. Gazteok ez gara konformatzen. Euskal Herria, saspi osatutako nazioa dela aldarrikatzen dugu. LGTB kolektiboaren desirak eta askatasunak muturera nio defendatzen ditugu. Gure lurra eta planetaren etorkizunak keskatzen gaitu. Horren oreka eta oporatasuna bermatu nahi ditugu belaunaldi gisa pairatzen dugun prekaritatea ez dugu onartzen. Etxe bizitza, eskubidea aldarrikatu eta eskuntza zeilan eskubide duinak nahi ditugu. Feminismoa oinarri, Euskara hoan eta independentzia helburu, lanean ari garen gaztea gara eta mesu argi bat dugu, argi entzun gaitzatela, ez dugu atzera pauso bat bera ere onartuko gazteon eskubide eta askatasunetan. Lo decimos hoy y aquí. No vamos a aceptar ni un paso atrás en lo que a derechos y a libertades de la juventud vasca respecta. Este domingo vamos a votar a EH Bildu e invitamos a toda la juventud vasca a hacerlo. Porque es EH Bildu quien defiende mejor nuestros derechos y libertades, quien defiende Euskal Herria en su totalidad, los derechos LGTB y feministas, el planeta y su futuro. En contra de la precariedad. En defensa del derecho a la vivienda y por unas condiciones de trabajo dignas. Hay que votar a EH Bildu porque nos representa. Es quien mejor nos representa y es la clara garantía de avance en derechos y de freno a la ultraderecha y los fascistas. Es la única papeleta de izquierdas en Euskal Herria con opciones de sacar la suficiente representación en Madrid como para ser efectiva. Hay mucho en juego y no es momento de desperdiciar ni un solo voto. La juventud vasca no va a fallar. El 28 de mayo lo hicimos y el 23 de julio lo volveremos a hacer. Igande honetan EH Bildu boskatzeko konpromisoa berresten dugu eta horretara gonbidatzen ditugu Euskal Herriko gazte guztiak. Gure eskubide eta eskatasunak oberen defendatzen dituen aukera politikoa delako. Gazteon parte hartze politikorako bideak irekitzen dituelako. Fasismoa eta ultraeskuñari frenoa jartzeko botorik eraginkorrena delako. Eta bereziki, belaunaldi gisa eskubideak eta eskatasunaek guztioi bermatuko dizkigun Euskal Errepublikara gerturatuko gaituelako. Boto bat bera ere ezin da etxean gelditu. Boto bat bera ere ezin da alferrik galdu. Madrilen ordezkaritza erabakaigarria izateko aukera bakarra duen indar politikoa Euskal Herria bildu da. Momentuaren garrantziaz jabetuta, maiatzaren hogeita sortzian Euskal Herriko gazteon gehiengoak EH Bildu boskatu genuen bezala, igande honetan gazteok berriro egingo dugu. Gora Euskal Gazteria!